bueno, sube que uno, no, ya Xavier va siendo más persona, pero evidentemente es. Ja, gozaldu dut, aldatu ditut izarak, jarri dut labadoria, tal, paskual. Eta, oindutxo amian nintzen, porque gero daukat bilera bat, aunque telematikoa izan, pues un poco de higiene. Eta hogeita gauza bat gaur publiko bia dala. Bueno, zuek hau ikuste zarreten nien, ja publiko dago. Baina, bueno, sin más, joko hona bueltan da, eta nago superpozik, eta, bueno, ba hori, nik ere emango ditut zari sozialak, orduan, pues, babes asko eman, se me está empañando beta horreko alde bat. Bueno, sin más, ba hori, babes asko emateko, ni nagola eduki hori sortzen parte handi baten, eta, bueno, eskerrik asko, Ainhoa Vitoriai, parte hartzen lagatziaren edo eskaintziaren parte hartzia proiektu honetan, porque da una maravilla, eta, pues, bestean, ibe bai, eske, holan grabaketetan, ni holan. Bueno, akordatzen zaten hola, oindala zuendako segundo batzuk esan dutzueten eukala bilera bat amaiketan eta dutxo mia nintzela eta hori dana. Resulta, bileria esala online, presentziala esala. Osea, sentitzen eiz como munduko pertsona etxarrena. A ver, que sin más, ya está, ¿no? O sea, si no tiene ese punto, gratuga online ingo dugula, baina laster publiko egongo dan bideo baten itxenda berbaz gehiagizko erruduntasunan inguruan. Eta momentu honetan hori nago sentitzen, en plan, sentitzen iz super gaizki horregaitxik. Que no se puede hacer nada, pero bueno. Hola zuek, bueno, gaur este artea, ja dago ardeixo agonez goizian liburutegi esan pila gauza ditzen. Eta gare askaltzen etxean gaur gala multitud. Eta hori behitu ze ondo geratzen dan jertzia belarritxako honekin. Si es que queda maravilloso. Eta ez dakitzen higian, porque es que no me apaño oso ondo. Es que ikusi ez entzun, porque claro, patxiki gaztiak dira eta ezin dut erakutzi. A ver, que no va la luz del pasillo. A ver, nahi dozue esan hola. Baina ezin zata agertu, Entzungo da bakarrik zuen ahotza. Vale? Venga, ba esan. Hola! Ikusi jende hau dana. Daukogu etxia, vamos, que parece que ezin zagertu maitxi. Bueno, ba esenkizien zen higian eta egin dut moño bat, moño palmera bat. Eta bueno, ja, garrazaldian, bilera. Egunon, ze moduz. Bueno, gaur, abenduak 6 da, Espainiako konstituzioan eguna. Así que, bueno, nik pentsat, ez daukat ezer ospatzeko, zuek ez dakit. Egixaran gaur normalian baino askoz berandu hau esatu nahi ziela. Bueno, ordu bat. Eta eonik betela gozaldu eta lanin, eta gero daukat bilera bat, eta gero atzaldian manira jongoga, ez dakit oinatira edo etxabaltara. Baina, bueno, ba hori da gaurko plana. Eta gaur goizian, pues, como más de chill lingo tenés lan, porque bueno, sin más. Nidot probau. Hau. A ver, ezin eman aintzanekin bilera batetan gero. Dala, pues, txokolate berua itxeko. Eta gaur, me apetece, porque kanpoan kristono atza itxen dau. Tamen daukatu ea zabalik aireatzeko eta lehioak zabalik. Orduan, pues, optamos por este desayuno. Zuek da super graciosua, porque daukat kamaria jarrita en un trípode bien improvisado. Bueno, kontua da, ez nio gaztau dala etxian, eta egon naiz irakurtzen, bueno, con el traductor, porque no me he enterado de la mierda. Eta ez nia, oza, urakin aldain, orduan, irakin dut ura ketelian, eta hartu dut nire taza piztiz, que, bueno, nire baina enfokauko da, eta bota behar ura, eta oin, bota behar, bueno, gartzuratu nire izmaira, sin más. Hau honek, que dauke leche, no sé qué, kakao, super ondo zaintzen dago. A ver. Usaina dauka super ona, Osa, igual itxuria ez da nire palo munduko onena, baina usaina bai. Eta gero ekartzen dut bolita honek diela de txokolate eta barruan dauke cerealak, se supone. Eta gero superamericano en plan honek. Orduan, te voy a dejar tolako hiru, porque a ver si luego no me gusta.
Me dijo todavía bien porque me hace ilu. Venga. Ay, alegre biribilketa. Ay, hori da super roller. Marshmallows for everyone. La pintuki. Me ha quedado un poco lo que pides y lo que te llega. Momentu honetan ere baitxa. Osea, un puto desastre. Hemen daukat, bueno, zati batzuk aktak hartzeko, hau garbira pasatzeko. Hemen, laugarren denboraldiko, laugarren kapituloko movidak hartzeko agendia, porque si no, no me ubico en la vida. Txokolatia. Ordenagailu bat horretzen tableta, por si acaso. Atzo itxen nibili nintzen belarritxakuak. Que honek me encantan. Ez hori nazi nizela grabatzen? Zuek, osea, bale, ya. Importante erakutzi. Mondragon unibertsitatea. Zuek grabaudot, zaurtadotia nire txapadana, eta enteraunez izanbala grabatzen. Pues nada, en fin, que mengare. Durango kasokan, con prentsa. Es que ezin da, ez eukagun kartela, en plan gure izenaken, osea, klaken izenaken. También dago Maider, que se está partiendo, ezin da bere bizitziakin. Baina, bueno, baina helduga. Aintzani faltada, eta ez que ez da enfokatzen. No sé qué le pasa a esto. Da ikusi hor dago azokia. Jendia sartzen. Ez da sartzen jendia. Jendia se da motza. Zuek, juna izerozten aroak eskatutakua, tamen daukat, osea, liburuzka hau, nire kuadarriako aroa lortzak idatzi dau, eta tipiak erregalo binduzta. Lehenengo ez eukala esan duzta, baina gero topa bindau. Ekarri dugu goiz erarte kutsa, eta barruan daukagu kaimizeta. Tibitu, que fantasia. Fantasia bat. Gero etiketan daukagu bideoklip berria Albin Astardazekin batera, eta txan, sorpresa, bale? Olakoak, bat tokatu alzaizu. Eta da muy como la super pop, eta hemen jartzen duen olako azara zure txarmaren arabera. Bueno, increíble. Eta hemen lamina bat, mozten duzuna. Me encanta hori. Originalak, txika. Total, me encanta. Así que bueno. Bueno, zuek badakizu etortzen bazate hartu. Beitu, mendik aurrera, kotxe hartzen duten bakitzia. Entzun dute, portera. Bueno, etxo guztion dago, errera guaz ditxe, no? Importante. Superposik nago, hiri ikustera goiaz, aintzane mirándome con cara de esta loca, o sea, beitu, saluda. Mis fanses. Yeah, nire hispana. Eta ben Maider. Eta es que zuek, wow, la emoción. Super posi. Momentu honetan, dia ordu batak eta zehozer, eta Holanda basokia. Imposible, o sea, hemendik beste aldera jutia, misión imposible. Beste aldian, dago Aitor. Nekan ikusi dut eta agurtu dut, pero no me ha visto. Eta gero joan gara Aitorra agurtzera. Hola zuek, ze moduz? Bueno, hemen gare, elkartua jende honekin, gaur oskaixan eukan. Eta, bai? Ni! Eta hori. Sin más horrela, Sin más. tiro la cámara. Ai, zelako txarrixo da neska hau, ezki benetan ezin da aguantau. Eta zebat maite nauzun, Geroz eta gutxi hau. que gezurra. Eta hemen gare, Garzingo dute. ez que deskonzentratzen dago. Ba hori, bazkaldu dago nun, eta Elizako portikoan, noski baiez, pixkat, remember gazte garaiak. Eta hemen dauko, libetxu. Que petarda, hemen dauko... Guazen. Hemen dauko, maketa irratia! Esa, esta gente. Ba, honek dian lagunak. Iruñe. Hola zuek, Hola zuek. Bueno, bueltagoan azokatik, nago como daukat bien de trastos gainean eta torrega arranora. Eta mendare Polanco eta Maial. Eta dauzko bi gonbidatu berezi. Ez dia bergarakoak, así que era kondoko eskue. A ber zitzen da ben bergara. Goazen galdetzera. A ber zuek.
Zeitxo bergaran. ¿Qué pasa, Markel? Mire. Egunon zuek, zemos, bueno, gaur da larun bata. Atzo estirala duragon kasok, atzoko guna, atzo ze jaten gertau. Bueno, nago hecho un circo, desmaquillauta nago eta hori dana, baina daukata esala fatal, ia supersikina. Eta procedemos a comenzar con el día de hoy, lehenengo gauzi izan bia dala, lavadoria ipini, gozaldu, eta egute gixak zabaldu, porque no ya como 8 urte zabaldu gabe, así que bueno, vamos. Hola, zuek, bueno, daukat esalan como super argi zatarra, ez dakitxe ba, bueno. Erakutsi betu tokau gatena, noian 3 egun zabaldu gabe egute gixak. Toko gat 3, que, es que, ez datoz, aparte, beste polta baten orduan danak dauke usain iguala, una mierda por esa parte. Gero, lip gloss bat, koloria petzate jatela superpolitxa. Bath bomb, hau, botatzeko baineran, maiendako izango dela, nire lengu zeinendako. Eta hau, conditioner, aurrekoan toko jaten txampua. Eta, bueno, pues, conditioner si se enfoca.